ahotsa.info. Udaberria Iruñera heldu den arratsalde honetan euskalherrieratia.eus aurkezpenera etorri gara. Ahotsa.inforentzat noski, hau konpetentzia izango da. Aurreko egunetan euskalherrieratia.eus hackeatzen saiatu gara, baina ez dugunez lortu, behintzat aurkezpena hackeatuko diegu. Beraz, kazetaritza parasitarioa egitera etorri gara gaur. Ahotsa.info ez balitz existituko asmatu beharko nuke. Bai, ezinbestekoa. Sekulako tresna sortu duzuelako irudiak hartzeko eta albisteak sortzeko eta ezinbestekoa dela zuek bezalako medio bat egotea sare sozialetan, ezta? Tipo zentzudun hau. Ja lehen esaten zenigun, benetan petatzen duen webgunea ahotsa.info dela. Bai, inolako zalantzari gabe. Eta gainera ez dizuegu itzalik egin nahi, Ahotsa.info urtebete egin du egun hauetan. Zalantza izpirik gabe kazetaritzaren historia mugarri bat finkatu du. Hitz egiten aldu Jesukristorekin bezala historian, kazetaritzan ahotsaren aurretik eta ondotik. Badakizu zaila izango duzuela ahotsa.inforekin konpetitzeko. Baina eske guk ez dugu lehiatu nahi. Hori argi zenuen, ez? Ez dugula lehiatu behar. Bestela zuen kalterako izanen bailitzateke eta suhiltzaileen artean esaten duten bezala ez diezaiegun elkarri mangera zapaldu. Urko Aristirekin gaude, nondik eta nola sortu da euskalherrieratia.eus? Tokiko hemen barrun, hausnarketa bat egintzen bere egunean tokiko komunikabide gehientsuenok norbera bere bakardadean nahiko larri genbiltzala, ez? Bakizu, krisi orokorra, prentsaren krisia, euskalgintzaren egoera, laguntzarik ez batez ere Nafarroan. Eta orduan sinergia horiek probestu behar zirela eta eskualde beretsuan zebiltzan komunikabideak elkartu eta batera egin behar zela aurrera, ez? Horretan genbiltzala ikusten genuen Nafarroan behar bada denbora gehiago behartzela. Baina ikusi genuen batean Iruña herrian Euskal Herria Irratiak berak bazeukala erreferentzialtasuna batetik, marka asentatu bat bazuela eta batez ere inguruan komunitatea sortzeko ahalmena handia zuela. Eta hori probestu beharra zegoenez, aurrera egitera bakien. Salva Televista, euskalherrieratia.eus, que vienen los vascos. Que vienen los vascos y con fuerza. Y encima vienen, nik uste dut, proiektu berriekin eta eraikitzaileekin. Orain arte makila noiz ematen diguten guk erantzun ematen dugu, ez? Fuera de aquí! Baki egoera kaskarra dela, zeinen gaizki gabiltzan, baina gero eta gehiago ikusten dugu lanerako gogoa, eta zuek zarete horren adibidez, eta beste realidade hori ere erakusteko. Jose Barkosekin gaude, euskalherrieratia.eus aurkezpenean, baina Euskal Herria esan laen telekia bat. Hombre, hori da upeneren lelorik ezakit esanguratsuena, zentralena. Agian, euskeraz bizi izan beharko lukete Euskal Herria zer den ulertzeko, ez? Hemen dugu Nafarroako AEKako kupula. Hemen hizketan, eta jakin nahi dugu, korrikarako dena prest? Dena prest, bi aste falta dira. Euskara da kanporata, denok korrikara. Gutxiago, bi asteken egun bat. Azkeniko kilometroak saltzera etorri zarete. Ez, aurkezpenera, babesa ematera, kilometro guztiak salduta daude hemen Iruña herrian. Eta urtengoa izango da, erregimenpean egiten den azkeneko korrika? Fijo, azken korrika Garaizarrean, eta 20. korrika, 2 urtetan sekretu izango da, baina kazetariok aski azkarra zaretenez, txandakatzen denez, bakizue aldaketaren korrika 20. Iruñan bukatuko dela. Kartxorro izekin gaude, bakigu ahotsa.inforen jarratzaile sutsua da. Sutsua. Zure ustez, non dago ahotsa.inforen arrakastaren sekretua?
nik oso garbi daukat kamarak. Kamara daraman pertsonak daukala. Kamararik onena. Eta gero, bueno, elkarrizketak eta egiten dituzuenak, zalantzari gabe. Personak. Bakizu, kristongoak ditugula aurten berri bat emateko eta dela zigorren askatasuna, nola irudikatzen duzu egun hori, berri hori, ahotsa.infon? Iruditzen zait, seguro zuek ere gogotxo zaudetela, eta iruditzen zait zerbait polita ingo duzuela. Seguro etengabe ikusteko bideoa izango dela. Oso gutxi falta da. Oso gutxi, 1000 bete ez dira. Tik-tak, tik-tak. Kriston giroa, Euskal Herri Irratiko festan, gora Euskara, gora Nafarroa, gora Euskal Herri Irratia. Mikel Bujandarekin gaude, irrati pirata baten zuzendaria, Nafarroako gure Jak Sparrow zara. Soy el capitán. Bueno, baina hoi ez da geure borondatez. Geuk hasieratik beretik nahi izan dugu legearen barrenean ari. Eta gaur, Euskal Herri Irratia.eus aurkeztu duzu, zer moduz moratzen zarazu teknologi berriekin, Twitterren ezaitugu ikusten? Ni baino trebeagoak badira, gauza diren bezala. Baliteke ni izatea erromantiko, ala esan diteke, ez da irratia, teknologia zarra, heldua dela esaten dute. Baina nire iruditzen zait, irratia bezalakorik ez dela asmatu oraindik ere. Egia da eta irekita egon behar dugula, baliagai berrietara, modu berrietara eta, baina ahaztu gabe garrantzia duena komunikazioa dela, mamia dela, muina dela, eta egitura, azpiegitura edo teknologia bitartekoa besterik ez dela. Bitarte guztiak ongi etorriak, batzutan iruditzen zegun arren pantalitis handi xamarra bizi duela zenbait jendek, eta pantailaren aurrean espaldin badago gaizki sentitzen dela. Ni pantailarik gabe ere ongi sentitzen naiz. Kristo tipa zazu, Epa, topa! Kirio Gaztarenarekin gaude, Atarrabiko alkatea. Gogoratuko duzunez, gurekin egon zinen azkeneko aldian, entzutegi nazionalean bukatu zenuen. Nola izan zen esperientzia hura? Bueno, nahiko lasaia. Uste nuen askoz gogorragoa izango zela, kontatu nuen historia nolakoa izan zen eta problemarik gabe etxera, berriro. Orain pertsona libre bat zara. Bai, libre eta libre izaten jarraitu behar du. Hemen gaude Piturekin, ahotsa.infoko kidea. Zuek ez dituzue antolatzen hau bezalako festak, Pitur? Gureak dira okerragoak. Bai, askoz okerragoak. Gure festetan ez dago hainbeste ardo. Bueno, egia esan badago ardo gehiago, baina ez hain ora. Eta ez, txistorra ez, gu vegeta gara. Eta hau izan da dena, lagunak, ahotsa.info, lotxari gabeko kasetaritza.